Gaur egun, bai hezkuntza ekonomian, bai industria sektorean, mekanizazioa funtsezko gaitasuna da. Hala ere, eguneroko lanean askotan zalantza berak sortzen dira behin eta berriz. Erramienten parametroak makinaren erabilera, programazio edo mekanizazio prozesuak etengabe azaldu behar izaten dira. Horrek, ikasleen eta langileen autonomia murrizten du, eta ikasleei zein arduradunei denbora asko kentzen die. Premia horri erantzuteko sortu dugu gure proiektua, mekanizazio prozesustan oinarritutako aplikazio didaktiko bat. Aplikazioak azalpen azkarrak, sinpleak eta ulertezarrak eskaintzek ditu, ikaskuntza autonomoa sustatzeko. Zentzu horretan, mekanizazioan espezializatutako Classroom moduko plataforma bat dela esan daiteke, hezkuntza eta enpresa ingurumena egokituta. Aplikazioaren barruan, mekanizazioan sortzen diren zalantza ohikonak lantzen dira, erremintak, parametroak, makineria eta programazioa. Azalpenak testuen, taulen, bideoen eta material bisualaren bidez eskaintzen dira. Gainera, lizentzia duten eragileek aukera izango dute eduki propioa eta pertsonalizatua igotzeko, ikasleen edo langileen beharretara egokituta. Aplikazioaren erabilera lizentzia eredu baten bidez eskainiko da. Enpresek eta lanbide heziketako zentroek lizentzia ordainduko dute, ondoren langileek edo ikasleek aplikazioa erabili ahal izateko. Horrez gain, doako bertsio bat ere egongo da, edukirik oinarrizko honekin. Eduki sakonagoak edo aurreratuagoak eskuratzeko lizentzia beharrezkoa izango da. Gure helburua argi da, mekanizazioaren ikaskuntza erraztea, autonomia handitzea eta eguneroko lanean denbora optimizatzea. Proiektu honekin prestakuntza eraginkorragoa, praktikoagoa eta industria sektorearen benetako beharretara egokitua eskaini nahi dugu.